Gernikalumoko Saioko Hierrian urrengo egunotan egongo da bizitarikopuru handiena, zaroaren batean gigandean Domu Santu eguna gogoratuko denez, kanposantua prez dago bere eguni garrantzitsunerako hala beharrez, Covid-19ak baldintzatuta. Ohiko jarduera eta egoera bera areagotuko direla urri ikusten denez, zabaldu eginda irekitzeko eta izteko ordutegia eta osasun neurrien protokoloa diseinatu da segurtasuna bermatzea aldera horren guztiaren helburua herritarrak alden neurrian modu mailakatuan hilerrira joan ahal izatea. Gerrik alumoko udalak herritarrei dei egin die domu egunean jende pilaketarik egon ez dadin. Era berean neurri horiek egoeraren bilakararen arabera daude une oro eta agintari eskudunek esartzen dituzten jarraibidei egokituko zaizkien urteko egun guztietan sortzitatik iruretara eta azaruaren batean sortzitatik hartzaldeko seietara. Osasun neurrien protokoloa diseinatu da, igerrira egiten diren bizita seguruak izan daitezen COVID-19 -e virusaren aurrean. Ona hemen, helburu hau lortzeko neurri nabarmenenak. Herritarrei gomendatzen zaie, ilobi bakoitzeko familia taldeetan gehienez 6 lagun egotea. COVID-19 -e eretziarekin bateragarriak diren sintoma arruntenen bat, sukarra, otzikarak, estula, airefaltaren sentsazioa usaimena eta daztamena gutxitzea, estarriko mina, muskuluetako mina, buruko mina, aulesia orokorra, beherakoa edo gorakoak duten pertsonek, etxean egon beharko dute. Eta bertatik irtetea saiestu eta ondorioz igerria joatea ere saiestu. Naita eskoa da zei urtetik gorako pertsonek maskara erabiltzea. Pertsonen arteko distantzia edo dela ere, baita bide publikoan eta aire zabaleko gunetan daudenean ere, igerrian esate baterako. Pertsonen arteko tartea gutxienez, metro terdiko izango da mantentzeko bete beharra ere bete behar da. Oroar, eta ezartzen diren berari asko beste arau edo protokolo batzuk aplikatzea eragotzi gabe, azaroaren baterako garbitasuneko, higieneko, desinfekzioko eta prebentzioko neurriak hartuko dira egun horretan aurrikusitako ezaugarriak kontutan izan da. Bizitarien eskura jarriko dira illerriko sarrera nagusian gel hidroalkolikoa hartzeko guneak. Udalak agindual izango du pertsonak illerrian sartzeko ahalmena aldi baterako etetea edukiera gainditzea saihesteko. Illerrirako sarbidetan bizitariek COVID-19 virusaren gainean hartu beharreko higiene, garbitasun eta segurtasun neurri buruzko informazio kartelak jarriko dira. Ibilgaiuak aparkatzeko erreserbatutako eta Ego kitutako lekuetan aparkatu beharko